izango da, greba deialdiarekin bat egin ala ez erabaki nahian edo erabakitzeke dagoenik. Hoiei guztiei argi esan nahi diegu, arrazoiak makina daudela greba egiteko eta mobilizatzeko. Ingurura begiratu besterik ez dala horretarako. Eta ez dut zenbaki potolorik aipatuko, estatistikarik aipatuko, kasu konkretuak eta errealak aipatuko ditut. Mariak 61 urte ditu, onkologikoko langilea da, eta aurreko ostegunean zuzendaritza iritsi zitzaion prejubilazioak bai ala bai aplikatu behar zitzaiola esanez. Ostegunean esan hori eta astearterako planteatzen ari zitzaizkion baldintzak onartzen zituen ala ez erantzun behar omen zuen. Inolako aukerarik eman gabe, borrokatzeko, kontrastatzeko, aurre egiteko neurri horri bai ala bai astearterako erabaki behar zuen. Jone Berriz 43 urte ditu, kimikaria da, eta bi urte damazki langabezian, inolako prestazio hori jaso gabe, naiz eta aita bakardan, adinez txikiko baten aita. Inork ez dio erantzuten, nola egingo dion aurre, bere etorkizunari eta bere semearen etorkizunari. Garbinek 42 urte ditu eta hainbat enpresa handitan lanean aritu ostean langabezian geratu da. Enplegurik ez du aurkitzen eta kutxak desjabetza premioa helarazi dio dagoeneko. Anek bi urte ditu, bere ama eta amonarekin bizi da. Amak lanaldi ordaindua murriztu behar izan du, bera eta Alzheimerra duen amona zaintzeko. Baina ez dakit noiz arte mantenduko duen lanpostua eta nola utziko dien zerbitzu publikoek desegin duten zaintza lanari. Jonek Berriz, 26 urte ditu eta hezkuntzako lanpolsetan apuntatua dago duela 3 urtetatik. Ez dute sekula deitu eta etorkizunari begira ere ez dirudi deituko dutenik. Nekane Osakidetzako bedela da eta antzinatasuna ez ordaintzeko egun libreak hartzera behartu dute. Nire amak, zuen amak, 70, 77 urte ditu, lanean jarraitzen dute gure ama guztiek. Naiz eta sekula ez zaien onartua izan langile izaera hori. Bukatzeko Patxi Krafeko langilea da, 8 urtez, behinbeineko kontratuekin eduki ondoren kaleratu berri dute inolako konpensazio hori gabe. Eta horrela jardun albin izango nuke etengabe hilaren 30 arte, eta handik aitzin ere. Zerrenda maitezina delako, neurri horretan ingurura begiratu besterik ez dugu behar, mobilizatzen jarraitu behar dugula eta 30 ere ezinbestekoa dela greba egitea. Horrelako adibideak zoritxarrez behar baino gehiago direlako. Porque bajo el pretexto de la crisis, que por cierto las mujeres la hemos padecido y la hemos enfrentado siempre, quieren tirar a la basura los derechos que hemos conseguido como ciudadanas y trabajadoras tras muchísimos años de lucha. Quieren anularnos como personas y trabajadoras, privatizar nuestros derechos y hacer negocio con los mismos. Y quienes están empecinados en conseguir sus objetivos, sin mirar a las nefastas consecuencias que ello provoca, tienen nombres y apellidos, a pesar de que se escudan y se meten tras grandes empresas y multinacionales. Y quienes les amparan también están en las instituciones y tienen nombres y apellidos. Y nos referimos al PNV, al PSOE, a UPN y al Partido Popular, por supuesto. Eta alternatibak egon badaude, sinestarazi nahi digute, mobilizatzea alperrik dala momentu honetan. Baina gogora ekarri behar diegu, lortu ditugun eskubide guztiak borroken ondorio izan dela, mobilizazioen ondorio izan dela. Eta eskubideak sekula ez direla ematen, lortu egiten direla, eta neurri horretan ez dizkigutela kenduko, behaiek defendatu eta indartu egingo ditugula. Eta maila horretan aurrean eduki behar gaituzte, baina horretarako argi eduki behar dugu. Greba ezinbestekoa da, mobilizazioa ezinbestekoa da, alternatibak egon badaudelako. Baina alternatiba hori itzuli eman behar zaio. Ez da onargarria Madriletikan eta Gasteizetikan etengabe markatzen ari dian neurriak, eskubide sozial, politiko guztiak bertan bera lagatzeko. Eta bidelagun eukita berriro ere sistema finantziero hori. Duela urte batzuk aipatu ziguten sistema finantzieroa ordaintzeko hainbat diru jarri behar zala tartean. Eta urteak pasa ondoren ikusten ari garena eskubide sozial eta politikoak bertan bera lagatzen ari diela. Guri dagozkigun ekonomikoak ere badiren eskubide horiek bertan bera lagatzen ari dira. Eta bitartean, sistema finantzieroa beti bezin osasuntsu dagoela. Maila horretan, aipatzen dugunean irauli beharra dakagula sistema hau, sistema patriarkala, kapitalista dana, ezinbestekoa dakagu guztion ekarpena eta guztion ekarpena etxeetan, kalean, tabernetan, lantokietan, eta edozein gunetan. Eta ez gaitzatela engaina, aldatu daiteke alternatibak egon badaude zerbitzu publikoak ezinbestekoak ditugu, hezkuntza, osasuna, enpleguari dagokionean
Eta esan behar diegu ere, hau ez datorrela azkeneko urteetatik. Ez datorrela sikiera sistema finantziero bat zulotik ateatzeagatik. Felipe Gonzalezek dagoeneko 83. urtean lan erreforma bat aplikatu zuela. Gaztei begirako lehenengo lanaldi eta kontratu murriztatzaileak martxan jarri zituela. Eteteak legearen barruan kokatu zituela. Ondoren Aznarrek bide berari eutsi ziola, urrengo lan erreformekin. Zapaterok beste horren beste egin zuela. Eta momentu honetan Rajoi horretan dabilela. Eta urte hauetan guztietan, 30 urtez, Gasteizen eta UPN Nafarroan bidelagun izan dituztela. Eta aplikatu egin dituztela. Gogora ekarri ditzagun bestela, duela urte batzuk zeuden grebak hezkuntzari eta osasunari zegokionean, garai hartan oraindikan PNV Gasteizen zegoenean. Mobilizazioak zeuden murrizketak aplikatzen ari zirelako. Eta momentu honetan aplikatzen ari dira ere. Berriro diot, izen konkretuak eta abizen konkretuak aipatu ditut leno, Osakidetzan, hezkuntzan, edozein lantokitan, etxeetan, enplegurik gabe, baina lanez gainezka dauden emakume hoiei guztiei, galdetu behartzaile zergatikan dauden horrela, eta horri aurre egiteko ezinbesteko dutela mobilizatzea. Maila horretan, 30ean ere, beraiei, UPN-eri, PNV-eri, PSOE-eri, eta alderdi popularari esan behar diegu herri harresia aurrean edukiko dutela. Mila esker.